Lehenik eta behin, guztiok agurtu nahi zaituztet. Antonio Marina izlaria izugarri iruditu zait, ez dut inoiz horrelako aukerarik izan entzuteko, baina zein garrantzitsua den gai hau, ez da hezkuntzan. Ni azken 17 urteotan hortan aritu naiz, baina nire hezkuntza barnekoa da, orain partekatu izango duan moduan. Eta oso garrantzitsua da hezkuntza gizakiarentzat. Eta beste hizlariari ere, esan nahi dio zoragarri izan dela, aparta izan da. Izan ere, meditazioaren arte horretan, giza gorputza beste modu batera iker dezakegu oso maila sakonean. Eta hau guztia ikusi ondoren, zoragarria da giza adimenak besteen alde egin dezakeen ikustea etikoki kontzientzia izanez izugarria da nola laguntzen duen sufrimendua arintzen maila guztietan. Eta hau izan da nik azken 17 urteotan egin dudan guztiaren oinarria. 49 urterekin jakintza hori bilatu nahi nuen, iruditzen zitzaidalako gure begiek ikus dezaketena baino gehiago zela bizitza, nik ikusten nuena baino gehiago, hau ezinezkoa da, hau bakarrik izatea bizitza, gehiago izan beharra du. Eta azken puntu hori, ni joateko azken arrazoi hori, arkitekto teknikoa nintzen, baina pertsona baten heriotza bizi izan nuen, eta konturatu nintzen, egoera horren inguruan zer gertatu zen. Niri ez izan inoiz gertatu, sindikatuak, polizia, gai guztia, prentsa. Eta esan nuen, zergatik ez dira lehenago kezkatu? Adiz, sindikatuak zergatik ez dira lehenago etorri ikusteran zer egoeratzen dauden langileak? Adibidez, koinak baso bat edaten dutenean, porro bat erretzen dutenean, edo segurtasun neurriak ez dituztenean betetzen. Ikusten nuen mundua bera etorri zitzaidala bat batean. Nire buruan nuen guztia desagertu balitzu zela izan zen, eta esan nuen ez, nik ez dut bizitza hau nahi, uste dut aukera dudala gizakia zer den ulertzeko, gure garuna, gure kontzientzia zer den ulertzeko. Eta esan nuen, bueno, ba, utziko dut, zertan ari naizen, eta nik hau nolabait topatu beharra dut. Eta etzen erraza izan. Etzen erraza izan sakontasun horretara heltzea, nik nuen guztia alde batera uztea. Eta ehuneko ehunean egitea. Eginez gero, ondo egin beharra nuen. Eta hori monje eginez, pentsatu nuen, budismo tibetarra dituen boto guztiak betez. Eta erabat egin nuen nire lana. Hori zen haiek eskaintzen zidatena, eskailera guzti horiek. Ikerketa urte askoren ondoren autodidakta izan zen, eta ikusi nuen budismo tibetarrak jasotzen zuela garunari eta kontzientziari buruzko jakintasun guztia, eta nuen inolako zarantzarik izan. Oso azkarra izan zen, egin nuenean, gauza delegatu nituen, dena utzi nuen, nituen gauza guztiak eman nituen, nire seme alabei, lagunei, guzti guztia. Eta une hartan nire seme alabei kenduta pentsatu zuten erabat erotuta nengoela eta burua galdua nuela. Baina nik oso ondo nekien zer nahi nuen. Enakien nola nik neukan jakintza horrek lagundu altzidan, eta nola lagundu altzituen besteak. Ni joan nintzenean enuen honetan pentsatu. Enuen pentsatu ba, hemen egon al nintzenik, pertsona hauekin, konferentzia honetan, irakasleekin. Inoiz ez nuen honelakorik pentsatu. Nik uste nuen han nengoengo nintzela, ikasten eta listo. Eta nire bizitza osoa han biziko nuen handik aurrera. Joan nintzen, lamekin egon nintzen, tibetik exiliatutakoak.
Izaki Gorenenak dira zentzu honetan, kontemplazio meditatiboan eta barne ezagutzean. Hemen itzaldi honetan ikusiko dugunik nola lagundu aldizuedan parte honekin zuen onurarako izateko. Ikusiko dugu nola hemendik ba laguntza eman aldizuegun irakasleei. Barne zientzia ikasi nuen. Ikasi nuen guztia astu egin nuen. Atzo Mark Vidalek hitz egin zuen eta esan zuen gizakiek gauzak egin ditzaketela eta makinek ez, naiz eta adimen artifiziala etorriko den. Gizakiok hasieratik has gaitezke, errezeatuta, noski. Hori da nire maizuek erakutsi zidaten gauzetariko bat. Dena aurretik ikasi nuen guztia astu behar izan nuen, eta hasieratik ikasten hasi behar izan nuen, hasieratik. Nire ontzia ustu behar izan nuen jakintza berriari espazioa emateko. Ezagutza hain sakona barneratzeko. Nire maizuek ehundaka eta ehundaka urtez barnerantz begiratzen aritu ziren eta berrikusi zuten eta ez dogmen bitartez, baizik eta metodo zientifiko baten bitartez, ikasketaren bitartez, logikaren bitartez, arrazoimenaren bitartez. Begiratu zuten zein adimen zen zuzena, eta zein adimen etzen zuzena. Zer da balio duen adimen bat, eta zer den balio ez duen adimen bat. Eta tira, konturatu nintzen, ba, ezagutza inferentziala erabiltzen ari nintzela, zientzialariek hala esaten dute, zientzialariek benetakoa den ezagutza erabiltzen dute, hori baita modua ezagutzeko. Kognitiboki horrela funtzionatzen du gure adimenak, gauzak ezagutzerakoan, eta zientzialariek arrazoimenaren bidez, eta arrazoiketa funtsezko baten bidez, datuetan oinarrituta, arrazoitu ahal izango du, eta aurkituko du zein den amaierako emaitza ikusi baino lehen. Hik fizikoari gertatu zitzaion legez, arrazoiketaren bidez eta arrazoiketa pragmatiko eta zientifiko baten bidez igarria izan zuen, ba, partikula azeleratzailean nola funtzionatzen zuen, hori baino lehen, partikulek talka egin baino lehen, ba, jakintzuen, berak igarri zuen partikula elemental hori agertu egingo zela. Hori erakutsi zidaten nire maizuek. Arte kontemplatiboa. Esan dezaket, gaur, maizu handiak daudela neurozientifikoekin, zientifikoekin elkarlanean. Christian Davidson, Daniel Goleman, eta beste hainbat zientzialarik lan egiten dute maizuekin. Arte kontemplatiboan eta horrela ikusten dute nola batera daitekeen mendebaldeak egin duen esfortzua, ba, aurrerapen teknologikoetan eta bizitzako aurrerapenetan edo mundu fisikoaren aurrerapenean, guzti hori nola bateratu daitekeen ba, kontemplatiboek aurkitu zutenarekin, adimenari buruz, kontzientziari buruz, nola batera daitezke bi mundu hoiek? Edo bi zientzia hoiek? Kanpoko zientzia eta barneko zientzia? Gizakiaren bizitza hobetzeko? Gizakiok gutxiago sufritzeko? Hain kaotikoa den adimen hori bere lekura itzultzeko? Kontzientzia zientziaren zerbitzura egoteko. Eta uste dut hau agerrigarria dela, ezta? Nik ikusi ahal izan dut nola haiekin ikasi dudana, kontzientziari buruz, ba, nola nire azken 13 urteetan, ba, enekien zer gertatuko zen, enekien hainbeste lagunduko niela bestei, eta ez da erraza. Maizu budistak galera irtetea,
laguntzera, ez da erraza. Ez daude prest, ez da? 25 monje ginen gure monastegian, eta duela 13 urtetik irteten zen bakarren ni nintzen. Meditazio irakastera irteten nintzen. Barne begira daren edo ikuspegiaren artea irakasten nuen gure burua ezagutzeko, jakiteko nola funtzionatzen duen gure garuna eta nola garatu daiteke. Christoff Korczek esaten zuen, bera neurozientifiko materialista zen, eta esan zuen, ba, kontemplatiboekin bilera batean, ba, esan zuen, aitortu behar dut gure mundu zientifiko materialistan inork etzigula irakatsi zer den adimena, nola funtzionatzen duen adimenak, eta are gutxiago nola gara daitekeen gure adimena. Zoragarria da. Pixkanaka, ba, teknika horiek garatu behar dire eta lagundu behar dute bizitzako arlo guztietan. Edo zein maila profesionaletan. Zergatik, ba oso erraza. Azken finean nik nire barnean begiratzen badut, eta normalean gure barnean ez dugu begiratzen gizakiok, ulertu egingo dut nolakoa den nire adimena, nola funtzionatzen duen, eta nola gara daitekeen. Bere potentzial osoarekin. Nahi duzun lekura bideratzeko edo egon behar den lekuan egoteko. Aita baten adimena, irakasle batena, zientzialari batena. Eta horrela onura atera izango da edo arloetariko bakoitzean. Dauden lekuetan, batzuetan esaten dira erretiroetan. Bueno, orain erretiroa bukatzen dugunean, ni hemen oso ondo egon naiz, eta orain irteten irenean, ba bueno, ba ona etorri gara, konpontzera, zerbait egitera. Orain, bazu zure bizitzara itzultzeko eta onura hori aprobetsatzeko zure eguneroko bizitzan. Hau guztia ikasi nuen maisu hain handi hauekin. Duela oso gutxi abituak utzi nituen abuztuan eta ba 16 psikologiako, metafisikako eta filosofiako indotibetar ikasketak bukatu nituen, hor sakontasun handiarekin ikasten da, eta meditatu egiten da horri buruz, eta ez da meditazioa edo arnastea edo adimena utxikustea, ez, meditazioa analitiko kontemplatiboa egiten dugu, analizatzen dugu, kontemplatu egiten dugu, eta horrela jakiten dugu nola garunak edo adimenak uler dezaken maila kognitiboan, ba, nola funtzionatzen duen, ahalmen hori ez da, ba, pentsatzeko, arrazoiketa egiteko, hautemateko, deduzitzeko, zoragarria da. Sineste zina da nola adimeneri oso ondo dagoenean, ba nola erabilial ditugun gure almenak, zoragarria da. Sineste zina da. Eta adimen hori beste on zerbitzura jarri aldugu. Bost kontzientzia sentsorial ditugu eta kontzientzia mental bat. Bost kontzientzia sentsorialak pertzeptore zuzenak dira. Hau da, ezagutu dezakegu mundu fisikoa, fisikora bost ate daudela. Ate zuzenak dira. Ez dugu ezer pentsatu behar, ikusteko, entzuteko, eta kontzientzia mental bat dugu. Kontzientzia mentala da pentsamenduerako edo gure barnerako mundua, gure emozioetarako, gure eroimenetarako atea. Hori ez da ate pertzeptuala, ez da ate zuzena, ate kontzeptuala da, ate imaginatiboa da. Nik zerbait ezagutzeko, zerbait sortu behar dut hemen barruan, kontzientzia mentalean, irudi mental bat sortu behar dut ezagutu nahi dudan hori ezagutzeko. Hau da, kontzeptuekin lan egiten dugu. Kontzientzia mental hau, hobe daiteke, asko hobe daiteke. Eksponentzialki garatu dezakegu. Hitz egin dizuet sei kontzientziei buruz, eta kontzientzia zuzenak dira. Hau da,
bere objektuarekin erlazionatzen direnean, edo lotzen direnean, ba, objektuari buruzko orokortasunari buruz etxekingo dugu. Baina, kontsientzia horiek ez dute zer esango gu ikasten ari garenari buruz, edo ikusten ari garenari buruz. Adimeneko beste aspektu batzuek parte hartuko dute prozesu horretan. Nik ikasitakoari buruz hitz egiten ari naiz, nire maizuek irakatsitakoari buruz. Eta pizkanaka meditazioarekin ba hori berretsi egin nuen. Gizakiok baldintzatuta gaude errealitate fisikoa ekintza konkretuekin ikusteko. Errealitatea ezagutzeko, eta hau zientziak berretsi izan du, errealitatea ezagutzeko prezisio aparatuak erabilia berri zen ditugu gero eta gehiago, elektroniko, mikroskopio elektronikoa, adibidez, ba handik begiratzen genuen zerbait, ba odol edo urtanta bat, mikroskopio elektronikoa, atomikoa, gero eta tresna zehatzagoak zeuden. Eta instrumentuak zenbat eta gehiago hobetu, nik ezagutzen ez ditudan mailetan, zientifikoki, gauza bera egin zuten kontemplatiboek euren adimenarekin. Badakizue badaudela objektu batzuk, eskutukoak, begibistakoak eta oso eskutukoak daudenak. Oso eskutuan daudenak, adibidez partikula elementalak, edo partikulien existentzia bera, ba, partikula azeleratzailea fabrikatu behar izan dute, partikuli horiek isolatzeko, neutroiak, elektroiak eta holako gauzak. Eta, ba, aparatu oso handi batean birarazi behar izan dituzte, fusioak sortzeko, fusio nuklearrak ikusteko, eta ikusteko ba, zer gertatzen den hor, prozesu zientifiko horretan. Ba, duela milaka urteko kontemplatiboek gauza bera egiten zuten euren adimenarekin prezisio instrumentu bat, harrigarri bat sortu zuten. Hau da, egoera meditatibo sakonetatik abiatuta, gure adimena gero eta gehiago erresignatu daiteke. Kristal bat garbitzen den bezala teleskopioetan, gero eta gehiago eta gehiago eta gehiago garbitu daiteke. Eta gure adimenak gero eta gehiago eta gehiago eta gehiago uler dezake. Adimen horrekin, instrumentu horrekin, ondo estabilizatzen badugu eta barnerantz begiratzen badugu, pertsona askok, zientzialari askok, munduan, kapasak izen ziren antzemateko. Zuzenean, zein zen errealitatea. Barnerantz begiratzen duen adimen batek, gorputz fisikoaren insustantziabilitatea antzeman dezake, baina zertarako balio du honek. Hau azaltzen dizuet eta hau partekatzen dizuet zuek ikus dezazuen, ba, aurrerapen teknologikoekin liluratuta gaudela, baina gure adimena handik haratago doa, eta hori harrigarria da. Makina batek ezin izango du adimen hori lortu, baina gurea bezalako adimenak bai lortu alditu makina horiek, eta lortu alditu ba, makinako betxeak izakion onurarako. Adimen hori barnerantz begiratzen badu, ikusiko du zein insustantziala den gure gorpu fisikoa. Gure gorpu fisikoa ez dauka sustantziarik, ez da guk antzematen dugun bezala, ez. Hori zintzialariek izan digutia da. Fernandez Vidal adibidez, ba, Fernen Suitzan teorikoek esan digute, ba, badirudi gure eskua hemen dagoela solidoa dela, ez dela aldetzen, baina ez. Zuen gorputza parte asko osatuta dago. Badakizue hemen zientzialariok atomoz eginda dago, atomoek elektroiak, protoiak, neutroiak ditu, dena dago mugimenduan, atomoan nukloa, elektroia dago, eta hoien artean hutsa dago. 8.000.000.000 pertsona gara munduan. Magiaren bidez, edozein arrazioaren gatik, ba, gizakiok daukagun hutsa kentzen badugu,
beste materia solidoa, ba, azukre koskor baten barruan sartuko litzateke, beraz, zer gara? Nola funtzionatzen du? Gure adimena, pentsamenduez, pentsamen osatuta dago, ahalmen handiak ditu, pentsatzeko, arrazoitzeko, bizitzan egiten dugun guztia gure adimenarekin egiten dugu. Ikusten mundu fisikoan ikusten dugun guztia eta lilurapen teknologiko harrigarri hauek adimenarekin begiratzen ditugu. Baita etor daiteken ere adimenarekin begiratzen dugu. Adimena, adimen momentuz osatuta dago. Gure adimenaren momentu bat aurrekoak sortzen du. Aurreko momentuak. Gure realitate propioa ez badugu ezagutzen, ba ez dugu jakingo gorpua eta adimena garela. Eta gorpuaren garruan burmuina eta gure nervio sistema sartzen dut. Ikus dezakegulako, radiografiatu dezakegulako, ikertu dezakegulako, ikasi dezakegulako. Baina adimena ez. Adimena ezin dugu ikusi. Adimena, tira, zaila da, baina modu erraz batean definituko dut. Adimena argitsua den zerbait bezala definitu dezakegu, argitsua eta kognitiboa. Ispilu bat bezala da, ezagutzen duen ispilu bat, ispilu oso garbi bat. Eta hor, aurrean dagoen guztiaren erreflexua jasotzen dugu, eta hor, islatzen denean ezagutu egiten du, hori ispiluak ezin du egin. Ispiluak isla egiten du, baina ez du ezagutzen aurrean daukan pertsona. Gure adimenak bai ordea. Gure adimenak ezagutu dezake nor dagoen ispilu metaforiko horren aurrean. Ez da erraza kontzeptua ulertzea. Denbora asko pasatu behar dugu adimenaren ispiluari begiratzen eta testuak, testu kontemplatiboak ikertzen, duela 2000 urte existitzen diren horiek, hau ulertzeko. Baina behin, ikasketa hauek eginda, ba, kontzeptu hauek erraztu behar ditugu irakasteko eta ikusteko nola lagundu alditugun bestei munduan. Adibidez, irakasleen kasuan. Nola irakatsi aldugu ezagutza horretatik abiatuta, ba, estresa murrizten adibidez, antsietatea murrizten. Lanak sortzen duen estresa. Eta horrela, ikusiko dugu gero, edo jakingo dugu gero nola garatu gure adimeneko beste gauza batzuk, adibidez, ba, egonkortasuna. Eta horrela ulertu ahal izango dugu bakoitza egiten ari dena, bakoitza egiten ari den momentua, munduko errealitatea ulertzeko berarekin harremanetan gaudenean, eta ulertzeko nola hemen barruan, ba, kanpoko munduak zein eragin da egiten digun barnean. Eta gure barneak nola eragiten duen kanpoko munduan. Askotan nire maisuak esaten zuen, arazoa ez dago munduan, lehen esan du irakasleak. Arazoa ez da guk egingo duguna edo egingo estuguna. Arazoa da nola kudeatuko dugun egoera. Zein izango den gure jarrera munduarekiko. Baina begira, pentsatzen dugu mundua bizitzen dugun zera dela, gure egunerokotasuna, gure pertsonekin bizitzen duguna. Ez, hori partekatutako mundua da. Bakoitzak bizitzen duen mundua, hemen barruan, gorputzaren eta adimenaren barruan dagoen mundua da. Ez kanpoan, barruan. Arazoa ez dago kanpoan. Arazoa da nire jarreran hemen barruan kanpoan dauden gauzeekiko. Nola ikas dezakegu? Ez zait kontrol hitza gustatzen. Nola izan dezakegu sarbidea? Tira, kontrola hitza erabili behar dut. Nola kontrola ditzakegu gure prozesu mentalak? Edo gure adimenaren prozesuak? Zerbait egiten ari garenean, gure arreta hartu behar dugu kontuan. William Jamesek, Amerikako psikologiaren aitak, hitz egiten zuen honi buruz, eta esaten zuen oso garrantzitsua dela hezkuntzan. Hezkuntzan,
faktore garrantzitsu hori egon behar da, arreta. Eta berak zion hori hezkuntza bikaina izango zela, arreta kontuan hartzen bazen. Arreta egiten ari garenean oinarritzen da, momentu egiten den momentuan, eta badago beste faktore bat, gara dezakeguna, esponentzialki. Eta da, nik egiten dudana, nik egin nahi dudana da. Zuzena da ni egiten ari naizena. Zuzena da daukadan motivazioa hori egiteko. Munduaren txako onena da. Hori da kontzientzia izatea. Eta kontzientzia garatu daiteke esponentzialki. Beraz, hainbeste urte ikasten eta adimena begiratzen egon ostean, ba, esan dezaken zerbait. Behin ikasle batek esan zidan, bere ikasletariko batek, Japonean, eskolara jo nahi zuela margosteko ba, bambuak margotzera. Han bambuen artea Japonean oso garrantzitsua da, eta maisuak esan zion, maisuari esan zion, bambuak marrastu nahi ditut, eta maisuak esan zion primeran, ba, eseri hemen, eta bi araziko zara. Hemen daukazu zure gela, urrengo gunan ara eraman zuen, eta patio batean jarri zuen. Bambuen aurrean, eta esan zuen, begira, hauek dira bambuak. Eta esan zian, maizu, ni margotxera etorri naiz. Eta esan zion, bai, baina, bueno, begiratu behar dituzu. Labur bilduko dut historia, ez dizue dalako denbora galarazi nahi. Hor, urte bete izan zuen, eta urte bete pasadenean, ikasleak esan zuen, aspertu gintzen eta joan zen, eta irakasleak esan zion, ez, orain margoztuko dituzu bambuak. Eta primera marraztu zituen urte betez begiratu zituelako. Nahi dugun teknikaren bidez, ba, geure burua, geure barnea, begiratzeko kapasakarenean, eta hau ez dugu inoiz egin, ikusten dugunean nolakoa den gure adimena eta nola gara gaitekeen, aurrerapena handiak egin emango ditugu autoezagutzan, eta arazo izugarriak konponduko ditugu. Ikusiko dugu nola hasi algaren zerotik, eta jakingo dugu ba, hori baimentzen duela gure adimenaren naturak. Izpilu bat bezala da. Ikusten du aurrean gaudenean islatzen da, baina bestela ez. Daukagu ahalmena. Jakiteko nori izan garen, nor garen eta zer izango garen, hori uste dugu, baina ez, erratuta gaude. Beti egin dezakegu nahi duguna edozein momentutan. Nahi duguna hobe dezakegu edozein unetan. Nahi ditugun almen, barneko almenak, garatu alditugu bihotzetik. Ontasuna, altruismoa, hau da, ezin ditugu besteak ahaztu. Besteak ahazten baditugu bizitzaren zentsua, ahaztu egingo dugu. Lehenik eta bine ezin dugu geure burua aldu behar. Inteligentzia, jakinduria, zuzenean gauzak ulertzea, eta guk geuk hori egitea. Eta gauza partekatu nahi dizuet, 5 minututan, zerbait partekatu nahi dut, eta egiten dudan lehen aldia da. Zerbait egitera irteten naizenean, ba, nora baitera noanean, taldeetan, minbiziaren elkarteetan, edo espetxeetan, hemen Espainian, edo Mexikon. Inoiz partekatu ez dudan zerbait partekatu nahi dut, eta zera da, gutun bat. Gutun oso berezi bat. Ea nire betaurrekoak aurkitzen ditudan. Hemen daude. Bi mila eta 2018 urtean, Espainiako espetxerik handienetariko bat egon nintzen, Alfeutzen, Almerian, eta han konferentzia bat eman nuen hango ba, gatiboekin, ordu bete tardikoa. Monastegira joan nintzen gero eta Gabonetan, abenduaren 2018 gutun hau jaso nuen eta partekatu nahi dizuet, ba, ikus dezazuen nola pertsona bat, pazientziaz, lasaitasunez, bihotxonez,
nola alda dezakeen pertsona baten bizitza. Zuek irakasleak zarete eta nahi duzuenean alda dezakezue pertsona baten bizitza. Lagundu alduzue pertsona hobeak lortzen eta gizaki hobeak lortzen. Gutunak zera dio? Kaixo, ben jauna, lehen monja nintzen eta ben deitura nuen. Horazio naiz, segurazki nauzu ezagutuko. Ezagutu zintudanean, errespetuaren modulu 8 zenbakian ezagutu zintudan, eta bipasanaren aspektu asko aipatu zen izkigun. Bipasana meditazio mota bat da, eta bipasana da haratago ulertzea. Gure zentsu fizikoetatik haratago joatea. Zoritxarrez ezin izan zen egin, nik han bipasana bat egin nahi nuen, eta ezin izan nuen egin, baimenak jaso ez nituelako ministerioaren aldetik. Ezin izan genuen praktika hau egin, zentroan, nahiz eta zuzendariak ziurtatu zidan egin ahal izango genuelako. Izan ere, itzuliko gara erretirorian egitera. Baina momentuan etzen posible izan. Gutunarekin jarraituz, esan nahi dizut, zure hitzetariko asko nirekin geratu zirela, batez ere kontzientziari buruz aritu zirenean. Uste dut asko lagundu zidala honek, eta gauza askoz konturatu nintzela. Leku hau niretzat esperientzia oso gogorra izan da. Ezin bait nuen imaginatu hain egoera larria biziko nuenik. Askotan pentsatu nuen buruaz beste egitea, ez nuelako horrela bizi nahi. Hemen nire bizitzak etzuen zentsurik. Harmonian nengoen nire lagunarekin, nire familiarekin, eta gauetik egunera norbaitek denuntzia faltsu batekin, salaketa faltsu batekin, nire bidea desbideratu zuen, eta orain nire bizitza lehen etzen zerbaitetan bihurtu zen. Hau kontatzeko ulertu behar da, eta hemendik pasatzen dutenek ulertzen dute benetan. Nik ez dut nire historia kontatu nahi eta ez dut pena eman nahi. Baina eskatu nahi nizun, zuk gutun baten bidez, aholkatzea nola meditatu alduzun. Noski egin nuen, idatzi nion, kontaktuan egon nintzen eta egunero saiatzen naiz. Esaten zidan, baina nire adimena oso dispertsatuta dago. Eta zer esaten zidan, ezin dut nire burua orekatu. Egunero saiatzen da pentsaren du positiboak izaten, autolaguntzari buruz irakutzen dut, liburu asko aipatzen ditu, nik irakurri nituenak. Ziur nago meditazioa nire salbamendua dela, desiratzen dut. Askatasuna baino askoz gehiago naiz, eta zuk ezin etxi. Nahi dut esperientzia hau zerbait positiboa izatea niretzat, ez zigor bat izatea. Hausnarketa leku bat izatea nahi dut hau. Oso gaizki pasatu dut. Ondoan sentitu naiz. Sufrimenduari handia eragin didate. Eta horri esker, neure burua ezagutu ahal izan nuen. Eta jakin nuen arazo etzegoela barruan, nire barnean baitzik. Orain hausnarketa momentu batean nago. Barnerantz begiratzen dut. Eta eskerrak ematen diote guzkiari egunero argia ematen didanean eta bere beroa jasotzen dudanean. Daukadana gehiago eskertzen dut. Eta ez dut nire, ez ditudan gauzetan pentsatzen. Pentsatzen dut gertatzen zaidan guztia zerbaitengatik gertatzen dela eta ni hasteko gertatzen dela. Duela asko pentsatzen nuen, ezetz, kontrakoa pentsatzen nuen. Oso erretxin nengoela, dena gaizki hartzen nuela, eta pixkanaka nire astuzia, nire inteligentzia hobetzen egon zen, eta hierreko ardura dun egin ninduten. Janaria banatzen dut gozari orduan, eta hierrean lan egiten dut, metalekin, eta ordaindu egiten didate. Funtzionarioekin lan egiten harremanetan nago, baita maixuekin ere, eta bikaina da tratu hori. Dena primeran doa. Baina badaukat desio hori, neure barnean, neure bihotzean bakea izateko. Eta ziur nago, meditazioa dela hori lortzeko bidea.
mesedez lagundu aldidazu bide honekin, eskertuko nizuke. Bizitzari ez diot gehiago eskatzen. Bakea meditazioaren bidez aurkitzea baino. Barkatu ausardia, txaitut ezagutzen, baina ez, etzen ez ezaguna. Berak ala uste zuen, baina ez, etzen ez ezaguna. Nik ondo ezagutzen, osagutu nuen nire adimena, eta nik baldin badakit nor naizen, jakingo dut besteak nortzuk diren, eta ez dira ez ezagunak niretzat. Ia 18 hilabete daramat hemen, eta gauza txarrasko gertatu zaizkit, jarraitzen dugutunak. Baina uste dut eraldakuntza bakoitzean, mina beharrezkoa dela. Zizare bat, tximeleta bihurtzen denean, prozesu bat bizitzen du, eta nik ere prozesu hori bizi nahi dut. Barnerantz hil nahi naiz. Eta berriro jaio nahi dut beste mundu batean. Kontzientzia aldaketa bat lortu dut. Gauza asko lortu izan ditut azken boladan. Kontzientzia hartu soilik. Badakit oraindik bide luzea daukadala ibiltzeke. Honekin bokatuko dut. Eskerrak ematen dizkizut hemen egoteagatik eta nire bihotzean hasi batzuk landatzeagatik. Hasi horiek loratzen ari dira. Eta hori dela eta eskerrak ematen dizkizut. Naiz eta gutunari ez erantzun. Noski, nik erantzun nion gutunari. Horazio Real García, eren gutuna da, besarka dandi bat, barkatu erroren gatik, nire bihotzez idatzi dudalako eta ez pentsatuz. Honekin bokatu nahiko nuke, eskerrik asko.